Leku bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean, bere neurrian jartzen zenekin, era maitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, handia maitasunean, ta handiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Aurtengo azken tomatea, Jose Miguel, eder askoak. Bai, ederrak dauzkatzu ba. Erosi itzazu, tomateak indarra dauka. Tomateak indarra, kakazarra. Zutik ezin da egon makilari lotu gabe eta nola edukiko du ba indarra. Atxalde on, gazte. Atxalde on zuri ere, baina ni gazte izandakoa naiz. Bai zera, nik zuri 40 urte botako nizkizuke. Zeuri kenduta? Kenduko nituzke bai. Ba, ni ere nago besterenak hartzeko. Ez bota urterik niri, nahikoa daukat dauzkadanekin. Oi, ze gazte umoretsua, ezagun duzu gaztea zarela bai, halako bromoso ibiltzeko. Ze nahi zenuke erosi, musu zapi dotore batzuk, algodoizko kaltzetinak, lanerako bonbatxo batzuk, txapel dotore bat? Ez, ez. Zuk eskatu lasai eta jakintzazu hemen moztu beharreko guztiak doan egiten ditugula. Eta zure ustez nik moztu beharrekoren bat al daukat? Ez, baina badakizu jende askok behar izaten ditu konponketa batzuk arropan. Mangak laburtu, azpildura hartu, guk hori dena doan egiten dugu arropa berrietan. Nire tailakorik ez daukazuela esan nahi duzu, ez da? Gizona, gizona, nolakoa zaren? Ba, ederki deskuidatu zara nirekin, haundina behar dut. Haundina eta lodina. Haundina eta lodina? Eta beruena. Haundiena eta lodiena ez da beti beruena izaten. Probatutakoaren esana. Eh? Heh, Jose Miguel mantak erosten, aukera polita. Mutil zaharraren lanak, Jose Miguel. Mutil zaharraren lanak? Ze lanak? Mantak erosten alajaina, beharko, hotzak akabatzen noen guaiz eta gauean. Bai, zea, nik hotza, hik ez daukak nire gauen berri arrastorik, Sebastian. Jose Arrari esango zioat, mantak erosten ikusi hau dala. Esaiok nahi badek, ajola zaidapa. Bai, bai horixe, esan egingo zioat, Lazkao txikik ezin dik atxorik harrapatu hankak berotzeko. Manta behar dik orain beharko. Hankak berotzeko, aukera polita. Eta zer, ez didak beldurrik ematen horrekin? Tolosan erosten dik Lazkao txikik manta. Ez Zaldibin edo Lazkaon edo Ordizin. Ez dik nahi manta erosten inork ikustea. Ba jakintzak, Sebastian, manta hau hain zuzen, ez diat oherako. Kotxerako orduan? Ez, lurrerako behar diat. Bai, bai, Jose Miguel, lurrean komeni izaten duk goxotasun pixka bat. Baina ez ote hobe alfonbra bat? Handia eta lodia baiz, baina... Entzun, Sebastian, lagun bat zeukeat hemen, Tolosan. Harekin egiten dia siesta, baina gero, ohetik jaikitzerakoan lurra hotza egoten duk, eta hantxe ohepean jartzeko erosi diat. Eh? Hik ez daukak ez nere gauen, ez nere egunen berri. Eh? Izor hau berdea torratzi txikile. Ia izi ume petrala. Bai, horixe egingo diat. Eh? Izorra beharko dik. Segi, segi aurrera. Ez, zoaz zu aurrena, nik nahikoa lan daukat karga honekin. Bai zera, manta baten karga arinagoa da nire erreuma baino. Zoaz, zoaz gorantz. Erreumak, lipuak helduko balizu. Zenbagarrenera zoaz? Azkenera. Bosgarrenera? Bai. Okerreko ezkaratzea sartu zara ba, etxe honek 4 solairu ditu. Lipuak, sugeak egingo balizu ea. Azken solairura noa, han entregatu behar dut manta hau. Eta nora zoaz, ezeizatarrengana ala mokoroatarrengana? Sugeak, tiburoiak kenduko balizu erreuma. Ondo ezik zaude? Bai, eskaileretan gora nabilenean beti berdin gertatzen zait. Tiburoi batek egin zidan haginka behin, Gransolen, arrantzalen nenbilenean, ezkerreko aztalean, eta oraindik ez naiz sendatu. Ordu bete egon behar izaten dut eserita, mugitu gabe. Tiburoiak, baleak irentsiko al hau? Oh, ez, ez da egia izango. Aizu, ba al dago tiburoirik Gransolen? Ez al duk asko berandutuko. Hara hemen Gransoleko arraina. Siesta moxamarra, ez da? Baina nik, kompletoa! Eta hik berriz tabernako kompletoarekin konformatu behar. Badakik, Sebastian, handiena eta lodiena, ez duk beti beroena izaten. Aizak, txiki beroak ere ez zeki apa ezertarako balio duen. Galdeiok probatutakoari, amante txarra baino, hobe manta ona. I manta aipatuta, nora arraioa orain hire manta horrekin? Bigarren siesta egin behar al duk, ala? Utzidak pake-pakean, Sebastian. Oa Gransolera, heure lagunekin biltzera. Beroegiak izaten dit, bai, erretzeko arriskua. Nahiz ta barruan tristura gorde, aurpegia irrifartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umoretsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazenduen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maisu. Txiki handia zinan zu.